Kaixo, bosgarren mailako laugarren taldeko neska mutilak gara. Irantzu, Raul eta nik neuk Arkaitz Eroski Consumer aldizkaria aurkeztuko dizugu. Egun hasteko osasuna katiluan izenburuko doa. Gozariz doa. Eta espero zure gustuko dela. Ikerketek adierazi dute gozariaren osasun onaren arteko harremana gozaria okertuak. Hauek dira gozari garrantzitsuena. Ez dute frogatzen gozatzeko ohitura osasungarria denik. Hori gertatzen da. Hobeki gozatzen duten pertsonek osasun onenakoak direla. Baina, joera handiagoa izatea ongi barneratuta daukadelako. Gozaria eta gizartetasuna. Orain arte egin ditugun gogoeta horiek ez dira hutsalak. Hori dela eta gozaria eta gizartetasuna aztertzen ikerketa erreparatzea. Egiaz guzti bestela gertatzen da. Zerbait ikerketaren arabera dena gozaria da. Teorian izan ere gozaltzen ez duenak bazkaritan gehiago jaten dute. Gozaria ongi antolatzeko. Pertsona batzuek goizean goze asko dute eta beste batzuek ez hain besteko. Horrexegatik kontua ez da inoiz eta ez zenbat nola baizik. Honako datu hauek dira. Dieta osasungarria egitea, ordua edozein izan da ere, ohitura ona da osasuna hobetzeko eta emaitza fisikoa eta mental ona eskuratzeko. Eta gainera egin dezake zenbait. Osasungarria ari da estatuko herritarren gozaria. Ugaria hart dituztela nutrizioak ikuspegitik joateak ez diren elikagaiak. Garrantzitsuak gozaria ongi antolatzea esnekiak har daitezke. Gozari horrek mantendu gai ugari emango dute. Irudimena erabiltzea da kontua. Eta gehien atzegin zaiguna altatzea. Zerealik bai gozarietan, gozaria hitz egitean behin eta berriz agertzen da galdera bera. Gozarietako zerealak egokiak aldira lehen ordutan jateko, ez dute kalterik egiten, baina ez da komeni halakoak maiz jatea, mueslea izan ezik. Gozarietako zerealek gehienak azukrea dute, eta gatza ere bai asko. Hori ere herritarrek kantitate handietan hartzen dutelako, eta ondorioz areagotu egiten da bihotz horietako erasunak izateko arriskua, eta txarrena azukrekoak. Nutrizioaren Espainiako agentzia, esaten duena kontuan hartzen. Elikagaia gatz gehiegi izango du. Baldin eta 1,25 gramo gatz edo gehiago baditu 100 gramo. Bakoitzeko eta gatz edo gutxiago baditu 100 gramo. Bakoitzeko etiketan gatza beharrean sodioa. Aipatzen bada sodioaren zifra 2,5ekin biderkatu baino ez da egin behar zenbat gatza duen jakiteko gatza sodioa kloruroa da. Eta hau izan da dena.